utziko dugu. Ufa! Ze zaila. Eta kalera irteten bagan eta galdetzen badugu? Zer da gazteok utziko duguna? Zer itxu bizuela? Ze asmoe daukozu, Nire ustez gazteen ondarea... Euskera. Nire ustez gazteok utziko duguna izango da mundua ikusteko era berri bat. Huerga asko. Gure humorea. Teknologiaren barrikuntza. Duen azken batean ikusteko gazteok ze itxi behar duzuen, ze ondare itxi behar duzuen, hori ez du jakingo, ze azken batean hori gerora begira da. Orduan, nire gustatuko litzaidakena bentze, zuek iztea guk ez duguna itxi. Guk gaizki egin dugu zen gauzak, zuek hausnartzea eta horrek gauzok hobetzea. Hori izango izateke, ametsa, eta zer izan lehike, badidez mundu sano bat izatea, mundu orekatu bat izatea, azken batean desberdintasun gutxio egotea, azken guzti hori lortzen baldin baduzue, altare baten ekinoko zaituztegu. Geroaren bizkarra ikus dezaket nire aurrean ta garapenaren